Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean, Amen. Jauna zuekin, senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatuan izateko. Erruki, jauna. Kristo erruki. Erruki, jauna. Erruki dakigula jainko guztiz altsua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Egin dezagun otoitz. Hoi jainko, zure semearen beheratzeaz jaso egin duzu eroria zegoen mundua. Eman zure fededunei egiazko pazko goza. Pekatuaren uztarpetik askatu dituzunek goza dezatela betiko zoriona. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin jainko eta errege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Amen. Oseas profetaren liburutik. Mahasti aberatsa zen Israel, fruitu ugaria ematen zuena. Baina zenbat eta fruitu ugariagoak orduan eta aldare gehiago egin zituen. Zenbat eta aberatsagoa lurra orduan eta apainagoak haren sasi jainkoak. Bi aldetara dauka bihotza, baina ordainduko du. Jaunak berak irauliko ditu haren aldareak. Erraustuko haren sasi jainkoak. Esango dute orduan, erregerik ez dugu, ez bai gera jaunaren beldur izan. Baina erregek zer egin dezake guretzat. Samariarenak egin du. Haren erregea aparra urgainean bezala. Suntsituak izango dira bendi gainetako otoizlekuak. Israelen pekatua, sasiak eta larrak estaliko ditu haien aldareak. Orduan esango diete mendiei, esnal gaitzazuen, eta mendiskei, ero zaitezte gure gainera. Eren zuzentasun hazia, jaso errokizko uztar. Atera lugarriak, jaunaren gana jotzeko garaia baita. Zuzentasun euria, zuen gainera isuriko den arte. Jaunak esana. Erantzun salmoa. Bila ezazue beti jaunaren aurpegia. Ahoz eta salteriz eresi egio zuen. Haren mirari guztiak zabalitza zuen. Arro zaitezte, haren izen santuaz, oztu bedi jaunaren bila dabiltzanen barrena. Jauna zuekin, Jesu Kristoen Evangelioa San Mateoren liburutik. Adi hartan, Jesusek bere 12 ikasleei dei egin eta ahalmena eman zien espiritu likitzak uxatzeko eta gaitz eta min guztiak sendatzeko. 12 apostoluen izenak hauek dira. Aurrena Simon, Pedro deritzana, eta Andres, honen anaia, Santiago, Zebedeorena, eta Juan, honen anaia, Felipe eta Bartolome, Tomas eta Mateo zergabiltzailea, Santiago Alfeorena, eta Tadeo, Simon Kanaandarra, eta Judas Iskariote saldu zuena bera. 12 hauek bihali zituen Jesusek, ohar hauek eginez. Ez joan gentilurretara, ez sartu Samariako herrietan, baizik eta zoazte galduta dabiltzan Israel etxeko ardietara. Eta bidean zoaztela, hotsegin ezazue hurbildela zeruetako erreinua. Jaunak esana. Hamabi apostoluen izenak entzun ditugu gaurko evangelio honetan, urtean zehar, danak ospatzen ditugu apostolu guztik eta behin baino gehiagotan azaltzen zaigu irakurgai hau apostoluek halako toki berezia daukatelako. Jesusek eman nahi izan zien oso eginkizun beharrezkoa eta erabakiorra esango genuke.
Hain zuzen ere, 12 gizon aukeratu zituen, batez ere jende sentziloa, ez zuen bilatu inor, garai hartan halako botere berezia edo esan genezake itzal berezia zuenik. Oso jende sentziloa, herriarentzat ez ezagunak, eta bere defektuak eta dena agertzen zaizkigu askotan, evangeliotan, saiatzen evangelistak, apostoluak guri aurkezten halako superheroi batzuk bezala, dena ongi egiten zutenak, edo oso argiak zirenak, edo oso ez agertzen zaizkigu, ziren bezalakoak, gutxi gora bera, beren, esan genezake, ahulezik eta mugak eta defektuak eta agertzen zaizkigu naturaltasunez. Gu ohar gaitezen, gutako edozein bezalakoak zirela. Jesusek ez zituela aukeratu hobeak zirelako, ez da beste halako arrazoiengatik. Batez ere ohar gindezen bere eliza eta fedea ez dijoala aurrera giza esan genezake indarren poderioz. Ez da dirua, ez da indarkeri militarra, ez da jakinduria ere, ez da bertutea ere. Eliza eta Jesusen fedea aurrera eramaten duena. Jainkoaren indarra baizik, jainkoaren graziak, Espiritu Santuak eramaten du aurrera Eliza. Eta honek eman behar digu halako pakea, halako konfidantza handi bat. Jangoikoarengan beti eta ez guregan. Guk gure burua ikusi dezakegu, mugatua, ahula, baino gure esperantza ez dago guregan jangoikoarengan baizik. Eta hoiz eskatzen diegu 12 apostolu hauei. Guri ere eman dezaigutela. Fede horren indarra eta sendotu gaitzatela beti Jesus haiek odola isurtzeraino aldarrikatu eta hotsegin zuten fedea. Eta egin zaur orain gure eskariak. Eskatuko dugu, gaur honetan, eta ere San Kristoa leguna da, eta txofer guztien alde. Taxistak eta kamiolariak eta bidean ibiltzen diren guztien alde. San Kristobalek zaino ditzala, ongi aiatu daitezela beren helburuetara, eskar ezaiogun jaunari. Eta gure hildakoak ere gogoan hartuko ditugu, gaurko meza santuan bereziki Andres Zestau eta Zestau Zubitur familiko hildakoak eta Juan Jose. Jaunak bere baitan hartu eta handik gure alde egin dezaten eskar ezaiogun jaunari. Entzuna eta ona bihotzez egiten dizkizugun eskariak Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Eskaintzen dizugun opari honek garbi gaitzala jauna eta eraman egunetik egunera zerutar bizi berria guregan agertzera. Errege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Jauna zuekin. Eskerra jangoiko gure jaunari. Egoki da bai eta zuzen bidezko eta salbagarri non nahi eta beti. Guk zuri eskerrak ematea, jauna, aita guztiz, santu, jangoiko guztidun beti ereko horri. Ez duzu gure gorespenen beharrik, baina zure doaia dugu zuri eskerrak ematea. Gure kantuek ez dizute zuri haintza handia gutzen, baina bai guri salbamena ematen Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Horregatik, santu eta hileru guztiekin batean, goresten zaitugu pozez beterik kantatzen dugula. Amen.
segurtasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu ogi ardo hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zihoala ogi hartu eta eskerrak emanez, zatitu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok ontatik, hau nere gorputza data, zuentzat emango dena. Era berean afalondoan kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok ontatik, hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egiztue hau nere oroigarri. Hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik, jauna, gure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salvamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez. Aldarean zure serbitzari onartu gaituzurako, eta apalki eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta odol hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izango gogoan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza, eramazu maitasun osora Frantzisko gureita santuarekin, Florentzio gure hartzaiarekin eta egiz gizon guztiekin batean. Era berean, izango gogoan jauna pizteko itxaropenean joan diran gure senideak eta hildako guztiak ere. Bereziki Andres Zestau eta Zestau Zubitur familiko hildakoak eta Juan Jose. Harritzazu zure aurpegiaren argitan. Errukizak izkigu arren guk guztiok betiko bizia irits dezagun. Jainkoaren ama Maria Virginia Doatsuarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure ariskide izan diren santuekin. Haiekin batean gure zaintzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoiko alguztidun horri Espiritu Santuarekin batean, ospe eta hitza guztia gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gaben esan dezagun. Gure aitak zara, santua izan zure izena, etorri zure regnua, egiteri zure nahiatua izela urrean ere, emaitu gaur eguntako bia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zorrak akazion bizkero, eta ez tentatzea eraman gainera atera Atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik, emai duzu pakea gure egunotan. Zure errukiari esker pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo betiko zorionaren itxaropenean Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai daudela. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea uzten dizuet, nire pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei eta zure gogoaren bezala eman jozu elizari pakea, eman batasuna. Errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea beti zuekin. Eman jozue pakea ekarri. Jangoikoaren bildotxa, Jangoikoaren bildotxa zuzen duzu pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotxa zuzen duzu pekatua, eman duzu pakea. Hona hemen jangoikoaren bildotxa, hona munduko pekatuak kentzen duena, zoriontsuak jaunaren maina deituak. Jaunaren zinean nire txantzakeko, baina ezazukat eta zitatuko nahi.
janaritu behituzu jauna. Egizu lor ditzagula salbamen fruituak eta bizi gaitezela beti zu goretxiz. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin. Bedika zaintzatela jainko guztiadunak. Aitak eta semeak eta Espiritu Santuak. Zoazte jaunaren pakean.